orain arte etxean jokatu ditugun derbi guztietan, berso derbi guztiak, edizio guztiak, antzoki zarrean, Donostiako antzoki zarrean egin dira, baina lehendabiziko aldiz atzeatzen gea, eta oso gustora gainetikan Azpeitira gatoz. Aipatu behar nuke, Atletika eta Realaren fundazioak, guain dela 6 urte, 6 denboraldi, elkarlan hau martxan jartzea erabaki genuen, uste genulako bai kirola, kultura, bai futbola eta euskera, bai derbiak konpetizioa, baina batasuna ere lotu ustartu inbar genula derbin kasuetan. Eta ordundik aurrera kale egin gabe, partido eman diran guztietan, aurretik ospatu dugu berso derbi hauek, ezta. Orain gontan oso epe motza izan dugu eguna jartzeko eta bai eguna eta ardutegia ligatik, Madridetik oso berandu jarri digutelako eta presaka pixka bat, baina hemen gaude den antolatuta datorren ostiralerako. Bai, presazka azkenengo orduan jaso genula gustoa, deialdi hori ez, ea zoreazun Azpeitin egingo genuen derbi hau, eta kulturaz Azpeitiko Kultur Mailan Kooperatiba hori esker honek jaso genuen, aurreko urtien egon zan baita olako saiakera, baina azken orduko kontuek izitei eta aurten behintzet enkajago izin dugu ezta. Hori, eskertzeko da kino hori iti, pixket baita hiriburutik edo Donostitiken ateatze hori ez, pixket lurralde tasun hori gehiago landu berdalako, bai kirolin, bai kulturan, eta esker honez jaso dugu eta pentsatzen genuen ezin genula muzinen edo ezin genula aukera hori galdu ez, eta ea ez dakit, datorren urtetan baita hemen edo beste lurraldeko beste txoko batzutan eziten dugun derbi hau. Ezer gutxi gehiago esateko, derbi, batzuk esate pike sanoik ez da hola, baina, egotean olako joku garbi bat, eta saio poli bat entzute duen. Bestik ez, eskerrik asko gure partitik, bai Erreala eta bai Atletiki, eta fundazioi, eta lankuri, eta parte hartuen guztiei, eta, hemen gaituzuela, eskusa galduta. Eguerdion, udalan partetik ere eskerrak eman, eskerrak eman Real Sociedad Fundazioei, Atletikei, Bertsolaiei, azkenin ekitaldi hau posible egin deben guztiei, guretzako oso politxe dalako, lehen aldiz, ez aipaudan bezala, ekitaldi hau hiriburutik ateatzen dani, Azpeitira etortzi. Orduan, bai esan, guretzako ere ekitaldi erakargarri badala, Azpeitilen ere Real zalea asko daude, Atletik zale batzuk ere bai, eta bertsozale asko baita ere ez, eta euskeraz bizigean herri bat, eta nik uste berezitasun hori esaten dani, hiriburutik atea da, baina esango nuke Gipuzkoako, euskerin hiriburura zatoztela, bertsuen, unibertsitate landetako unibertsitate ezagune ere hemen bertan dago, eta gaur pixkat beste modu baten eta beste era batea egiten da bertsotan, baina belaunaldi berriek eta zaletasuna handi bat ere badago, eta guretzako beti da pozgarrien, nolabait euskal kulturin inguruko espresio hauek eta ekitaldi hauei nolabait babesa ematie eta gure baitan hartzi, orduan besteik gabe, udalan partetik eskerrak eman, eta bai herritarrei eta herritarrez dienak ere gonbidatu, bertso derbi hau, ez uste dela azkenin bertsue beti dela derbi baita ere, eta derbi honen bueltan sortzen dien hainbat balio ere bere baita ekitaldi oro eta bertsoaldi bagoitzin ere jasotzen dela, baina gonbidapen bat egin, bertara horbindu nahi dutenei bertan parte hartzeko eta gozatzeko. Batzuek beti zuri gorriak, besteak zuri urdin, azken batean danak euskaldun, ta azken batean berdin. Larun batean dugu derbia, ta esaldia bat egin,
ordu terdian nork irabazi, ez da izango atsegin, gero guztiok bat egin daigun, besarkada handi batekin, besarkada handi batekin. Sarri bihotzak zuzen ustean, oker jokatu oipaitu, kultura eta kirol mundua, askotan dira etxaitu, atletik eta realzalek, ere zenbat gaizto aipu, emakumeak berdin gizonak, gaiten arreba anaitu, bertso derbiak banandu baino, elkartu egiten gaitu, elkartu egiten gaitu.